Bakenez. Larun bateko horietan biluzik jarri duten goitibera, erabat biluzik. Ostia ez bezala. Flexioak inazizkiaten biluzik, horien artean lurraren kontrako puxa batzuk eta erortzen ditzenean lurraren kontra biluzik erortzen ditzen gorputz osorekin lurraren kontra. Mehatxu eta irain homofobikoak jasan dituen, beste esan zidaten nire lagunekin egon zirela, nekin egon aurretik, eta nire lagunei kontatu garazi zietela. Zintzen nire sexo postura edo jarrera maitena edo gehien gustatzen, gustokoena gehien gustatzen zitzaidena, eta larru bizirik edo nengoela behartu ninduten postura hortan jartzen. Egun hortan bertan gogorkeri goranzko horren adibide gisa jarri zidaten burni bat buruan ezkerreko partearen kontra klik egin zuena. Pensantzake pistola bat izan zitekela klik egiteko godakarri, baina ezin ezak esan begiak itxetan euskalako. Baina hori egin eta handik bizpairu segundutara eskubiko eskuarekin ukitu arazi ziaten pistola bat. Hiru honetan izandako torturarik edo tratu txarriko gorrena plastikoaren izan zen, plastikoa jarri ziaten bihar buruan. Plastikoaren ez dakit bolsa bat den, bada behitzak plastiko bat gogorra dena, baina oso moldagarria zure aurpegira, orduan plastikoa moldatu iten da zure aurpegira maskara duan bezala, beraz, efektua ez da zure buruaren inguruan sortzen den oxigeno bola bat osatzen duen plastiko batena, eta plastiko ez da bola goroil bat ditutena, eta zure arpegikerara edo oso ondo moldatzen den plastiko gorba da, eta maskara efektua bat egiten du, ez orduan sentitzen duzu plastikoa oso itxatxitako ezula zure arpegira, eta gainera, plastikoa lepoan estutu iten zuten, baina nire kasuan behintzat ez zen izan, torturatzen izan itotzea lepoa estutzeatik, baizik eta lepoakin iteutena da ez utzi globo bat osatu den plastikoarekin, eta nire kasuan izketan hasi bezain pronto, edo juka hasi bezain pronto, plastikoa egiten duen efektua da, bi sudurzulotan eta hauan sartu iten dela, ez zato egiten du itoz efektua, eta sentitzen duzu itolarria eta itotzen ari zarela ez 20 segunduan, praktikaren 20 segunduan, eta praktikaren 2 segunduan ja sentitzen duzu itotzen zarela, eta ezkazun arrasartzeko 3 zulo bakarrak, bai zurreko bitzuloak eta haua taponatuta, itxita euskazu, praktika hori hasi eta 2 segundu, eta orduan itotzeko sensazioa berelako da. Ez da gauza bat denborarekin datorrena, denborako zura pentsatzeko, edo hori da parterik larriena, eta nire kasuan espero zuten informazioaren zati bat, edo dena alakoa, iztako interesik horrek emanien plastikoaren praktika egiten eziela, bi lizentzia den hori, eta ja hori egin da gero, haiek lortu zuten ustez hainentzat interesgarri izan zuten informazioak, eta ja bukatu ziren tortura praktika hori, eta utzi ninduten ja horrengo bi honetan, handian da astelenean lasaiago ikazetara izan da, Espainiako legariaren arabera, nik baiztuta daukat sekreto profesionala, beraz ez dago behartuta ez epaile bate eta gutxiagoren poliziari inongo datorik ematen nire jardunbide profesionalaren ingurukoa. Nola lantzen den elkarzeta bat, nola lantzen den erreportai bat, ze harreman azkazun, ze kontatu azkazun gauza lortzeko hori sekreto profesionalen barruan. Eta nire okez balen mano Espainian, daukagu sekreto hori, epaile abogatuak, apaizek eta kazetariak. Nire kasuan, nahiz eta atxiloketaren arrazoia ustez izan zen egunkariatatan arteko ustezko lotura bat. Ni berara konturatu nintzen nire kasuan, guartzilak ez zirela interrogatorietan existitzen ari nire bidez, edo ni jakitu noten nintzen eta egunkari arteko lotura hartaz, bez eta bazekiten nahiek nik etari bi elkarzten izkiola, 3 elkarzten izkiola atxilotuaren aurretik, horreko urtetan. Eta horren zatziaten horreko unetik, bagenukan zuarra patzeko gogoa, esan zaten gainera horren beste telebista, horren beste irrati eta horren beste kontu, bagenukan zuarra patzeko gogoa, eta zioaren kantatzen, elkarriztaren gaineko informazio. Nik guartzilari esaten nion aldiro, garzonekin nion nintzela, eta zuten nazionola biak dizion nintzela deklaratzen, eta bitan paken dutzen dutela, nik hori esaten nion aldiro haiek horrendiko gortu zuten bere jarrera, irain kasten ziren bai garzonek paldearekin, Espainiako auzitegi nazionalarekin, askatasun sistemarekin, berme sistemarekin, prensa askatasunarekin, sekreto profesionalarekin, dena ziren cojones, hostia, berintzitzaioela, eta haiek ez zirela garzone epaldea, eta garzone epaldeari kontatuteko ipuñak ez duela zarteko balio haiekin, eta hasi nedila aldien azkarrena elkarrizketaren inguruko informazioen baten. Nola kontaktatzen duzunetarekin, eta nola kontaktatzen duzurekin, nola iristen zaren, nork eramaten zaitun,
noraino iristen zara, elkartzaren egiten diren, zenbat denbora iroten duen, nortzu dauden erantzutenetaren partetik kaputxan azpian, elementu guzti horiek, inori ere esaten dizkizunak, zure sekreto profesionala dira, eta zure kazetari moduan, zure sinesgarritasuna, zure ahoa isiltzeko daukazun gaitasunean oinarritzen da, nire kasuan torturatu nintuten eunkariateko zuzendari izan da, bereziki hori jakiteko urratzeko nire sekreto profesionala, eta jakiteko nikitarekin nintako eliztaren gaineko xetasunak. Zeni mediko hori, atera nintzen handik, eta esan zizuen epaileari atera handik ateratzeko, eramateko Auzitegi Nazionaleko ziega batera, aneukitzeko berak iristen zion denbora guztia, eta ni personala ekalatzeko, eta eramateko epailea horren ekalatzeko. Eta hori zen larun bat aduzen. Eta bihar goizerako, alegia igande goizerako, ezpana duzu bendik ateratzen, esan nion, zure ondoan dagoazun zutabe horren kontra, hausiko dut, akortuko nire burua. Handiko 10 minutu atorrezen guarzileak, eta modu violentoa jarri zaten buruti bera media, aterain duten ziegatik, baina ziegatik atera taldik bizpegi metrotan lurrean metzen alazizaten, eta lurrean belarri esan zaten, oso modu mehatxuk horrean esan zaten, esaten balin baliozu berriro putakumea, zu putakumea, esaten baliozu berriro epaileari, zurekin egiten ari garena, bi tiro joko izkizu. Esaten, beraz, como vuelvas a contar a los juez, hijo de puta, lo que estamos haciendo, te pegamos 2 tiros. Deklarazio inuenean, ustezko ofizioko abogatua ez duen ikusi, ez zuen parte hartu, eta egin zuen gauza bakarra da, bai erantzun indako galdera. Uste dut, alde batetik, auzi-medikoak ez du bere lana egiten, eta ez batetik, ofizioko abogatuak edo zer egoera bermatzen du, eta goiatzen du, hori da gaur egun, Espainian lege antiterroristapean komunikatuta 5 egun pasatzen ditugun, edo atxilotuen egoera eta babesa, hori. Gure kasuan, garzeiak mezu batera bidali nahi ziola jendari, eta zen guretzat ez da klaserik hemen darintzegu izatea zuzendari, egunkari batekoa, izatea enpresa bateko kudeatzaile, edo izatea horiezko langile bat, hemen munduzia pasatzen da gure eskutatik eta gure metodo.